zenba? Kaixo bikote, Euskaldunak? Euskaldunak, bai? Bera, bost baietz lehiaketa. Kaldera batzuk egin, 5 minututan, erantzunak, zeune botata edo bestela laguntza eskatzen alduzu kanpoan. Zu galderak egin, da nik erantzun. Hoi da, takitxo. Bai, ez? Geba, lasai, nik jarriko, mira, hemen txaukatik. Lasai, taka, zure bateko prest, bai? Bost baietz? Venga, ba, bost baietz. Yes, oso ondo. Bueno, izena? Joseba. Zermo? Zumarragoa. Urolaren kontra nik jokatu dut futbolian. Urola da bertako futbol taldea, ezta? Hala da, bai. Askotan jokatu tantxe. Garai batean belarra naturala eta gero belar artifiziala. Hori da. Bueno. Ardixau. Eta lanien eta zezabiltza? Zertzea? Lanean nago, bueno, bai administraritza eta komertzial buru, osea, hor bietan. Hombre, orduan... Bai, Legazpikako... Enpresa batean. Orduan hitz jarilua eta jendearekin ohituta. Uste dut gaur gurekin ondo jokatuko duzula. Uste dut baietz, Venga, hasi behar dugu, jarriko dut kronua martxan. Azaitezen. Denbora, zein herrialdetan dago Suzukako zirkuitua? Zein herrialdetan dago Suzukako zirkuitua? Ni Japon esango nuke. Ai? Ba, venga, denbora. 11 segundo besterik ez, Suzuka zirkuitua. Ni ez nahi motorzalea, ez nahi batere baina motorzalea. izen horrekin, Suzuki, bai, oso ondo, zuzen, Japon da, oso ondo. Venga, 20 euro. Mila esker, Julian. Mila esker. Erras. Ondo hasi gaitu. Aizu, kirolari izan duzu zuzeo zer? Bai. Futbolean? Saskibaloian. Futbolan 15 urte arte dago ibili nintzen. Gero saskibaloian. Zumarragoko taldean edo? Urretxukoa. Zumarra urretxukoa. Goierri saskibaloian. Ondo. Kirolaria, izjarilua, duai guztien dituzu gure kirola triunfatzeko. Venga, denbora. Zenbat kolore ditu Rubikeko kuboak. Zenbat kolore ditu? Kubo de Rubik, satan dana. Baki zein den, ez? Bai, nik esango nuke, zenbat aldea dauzke? 6 esango dauzke. Zenbatu, hartu, irudikatu, bestela galdetu hemen edo zeinek galdetzen aldizu. 6, ezta? Bestela bota. 6 esaten baduzu, klak, kronoa garautu esango dizut. Bagizu kolore desberdina, Rubikeko... Pum, venga, 40 segundu ja. Bai, 6. Venga, denbora. 42 segundu. 6. Guk garai batian behintzat askotan joazten nuen. Bai, hartu, koloreak, bastan teknika bat ola itxeko. Lau alde seguro dituk eta goi bera izango da. Bat, bi, iru, lau, karratua, goian eta bian, 6 zuzen, oso ondo. Bari, bertxo 2 euro. Oso. Hola zen, 2 euro. Ematen duen bezain erras. Bai, hasiko txuke komplikatzen, bai, galerak. Bueno, depende. Batzuetan guretzat errasak dienak. Zailek izaten dira, eta alderantziz. Ze batzuetan, haunek ez du asmatuko, eta lehenengoan. Hori, bakoitzaren arabera, lanaren arabera, ikasketen arabera, momentuz ondo zuaz. Venga, denbora, nork idatzi zuen lurraren erdirainoko bidaia? Batzuetan, itzulin bar da edo gaztelerera, inglesenera... Bai, hortxe dago. Hortxe zeun koska? Hortxe zeun koska. Ba, venga, bestela moitu. Lurraren erdirainoko bidaia nork idatzi zuen? Pelikulak... Bai. Venga, edo salto, venga. Lurraren erdirainoko bidaia. Nork idatzi zuen? Euskaraz baldakizu. Ez dakizu euskaraz? Venga, muitu, han ere badago, venga, hemen. Bestela pasitik aukera baduzu. Azkar, mutu berko dugu, a ber. Paso egiteko aukera badago bestela? Bai. 20 euro galduko dituztu. Paso egin, 20 euro galdu. Baina denbora ez dut agortuko. Martxan dago zuzta? Bat erdi, bai. Hori da koska. Edo 20 euro galdu, edo denbora. Ez duk ikusi. Galera txikitxo bada. Euskaz. Lurraren erdirainoko bidaia. Ez da zaila. Nork idatzi zuen? Edo, viaje al centro de la tierra. Euskaz itale. Batzuetan igual ez dago dituta euskeraz eta entzuten. Bueno, bestela, paso egin edo... Paso ingo jo, Julian. Seguro? Guazen topatza beste bat. Zugerran. Paso ingo jo, Venga, denbora. 2 minuto eta segundu bat. Viaja al centro de la tierra, gazteleraz. Bai, eta maina ez zait etortzen ez burura. Jo, ez da inzaila. Ez, maina ez zait etortzen burura, Julian. Izena, hilabete bat. Urtarrila, otsaila, martxoa, apirila, julio,
Julio Verne. Julio Verne, hoixen, Julio Verne. Hori bazenekien, hori bazenekien. Eta gainare, egun naiz baz, bai, ez, baina... Bueno, hoi euro, ez te importa, venga, bai euro, baina bertxe bai ikuzor. Konturatu zate, ez, hueko egiten dan, jode, buelta man, da ja... Ja, 2 metroko gizon buskau. Urbitzen da, hola, eta intimidatzen dituzu. Niko kamarak. Nik ez dituzte, kamarak izango dira. Hauek itxusi, edea eta igual horregatik, Kamarak izango dira bestela. Bueno, ba, jarra dezagun. Bega, denbora. Noren zaldia deitzen zen Holly Jumper. Holly Jumper, noren zaldia zen. Holly, Jolly, Jumper, Holly Jumper idatzita. Pipi kalfas largas esango du. Pipi kalfas largas? Seguro? Bai? Venga, denbora. 2:09. Dauka, Nombre hola komikoa. Pipi kaltzaluze. Arekan, bazun bere zaldia. Baina ez dakit hori da. Eta Don Quixotek ere bai, bazun bere zaldia. Baina kasu honetan, zaldia zen. Jolly Jumper, noren ate? Ez dakit, Lucky Luke! Lucky Luke! Baina zer, marrazki biziburak eta ez duzu ikusi ba? Zema galean zizit, bat. Ez, 5 minutu. 5 minutu talera botatzen. 5 minututan, pardon. Momentuz, ahortu dituzu 2 minutu eta 19 segundu. Lucky Luke. 2 eta 19. Bakizen Lucky Luke, bakizen hortza? Bai. Berez taldiarekin eta... Bai. Bueno, orain bai momentu kritikoa duzu, ze espauz asmatzen, leia bukatu da zuetzat. Ba. Claro, ze, espauz asmatzen, 20 euro kendu barizkizut, eta zure patrikatik ez da esan. Ya ez dagoet, Bestela igual Andriari eskatu eta kartera Andrik du, ez? Oso. Bai, ez? Kartera beti Andrik. Andriak emate du, bai. Andriak emate du eta are izin eskau, así que... Bueno, jarra dezagun, denbora, nola ditzen zen Senegaleko kostan baitu zuten itxasuntzi bermeotarra. Asko idatzi zen honen inguruan. Nola ditzen zen Senegaleko kostan baitu zuten itxasuntzi bermeotarra. Pasada denbora, ja. Venga, biterdi, galdetu hortik amestela. Honekin... Baitu zutena? Bai, Senegaleko kostan, bai. Bermeotarra zen, bai. Itxasuntzi euskalduna. Zot, pelikula bat adena intzutela, gai honekin. Venga, ba, pasen galdetzera. Euskara zite alde zute? Edo serie bat, pelikula serie. Kalera rez bada. Euskara eta prensan, bueno, asko eta asko. Zu goratzen zea, barko bat, atunero bat Somalian egin zuten baitu. Eta onzien hola arrantzale batzuk euskaldunak baituta. Ezagoratzen nola zaukan barkoaren izena, barkoaren izena. Zermo, ongi? Barkoaren... Ezate gogoratzen? Ondo. Aterako dio argazia, lasai. Ni osuena. Irugei, irutagei. Somalian baitu zuten barku bat. Ari da hor. Barku euskaldun bat. Oso urduri ez da jarri, nahiko lasai da biltipua. Ez, nire ez. Nahiko lasai. Hemen ibili berda. Zatu barko. Lortxi gabete bat eta besti galdetuz da. Azken ez aukera da. Venga! Hone, galetu. Piruta berreita Galera txoan. Barko! Ni mutxen ez bera baino gehiago guztu. Bentxe, itxo egiten. Ipurtarrean naiz da. Epa, zobaldak iztu Bermeoko itxasuntzi bat nola Senegalen eta nola baitu zuten izena. Galera txoan. Geba, hortzen da tipo bat galdetuz eta launtzeko bentzen. Errexea da. Venga, hor. Somalia, bitu. Goatzen zate Somaliatik, Bueno, Bermeoko itxasuntzia, lauta hogeita bo segundu. Barko arrantzale euskaldun bat nola baitu zuten. Goatzen zea, eta izena goatzen Ezindo paso egin. Kasuta lizintzen beti izan. Honetan asmatu barra du, bai alabai, zer ez dela. Beretzaz daia bukatuta. Eta ez tegete zoteten bermero nio galdetzea. Ez tegete. A ber, zu badakizu Bermeoko itxasuntzi bat. Nola baitu zuten Senegalen? Duela ja denbora. Ez dakizu nola zein dan? Alakrana. Alakrana. Beka, espera, hone badaki. Hain, urbil dauka barantzuna. Urbiltzen barantzuna. Hoxe. Bultak, adoni, Anakrama. Barkatu. Bora hortu, ez dakit no. Ara, Julian! Anakrama! Ala! Anakrama. Alagrama! Denbora! Anakrama. Nik asmatu jate, Zuek asmatu duzu? Asmatu ez buru. Bermera juntzea? Bermera juntzea eta inspirazioen bilado. Baina dao, telebista hori notzatu ingo naiz eta ez.
Bueno, Baina hola, ez dut izpillo. Bagizu, telebista da, eta... Baina ez dakit hori izan. Bueno, orduan, alakrama. Zema demora gatzen zitzaidan? Erantzuna, alakrama. No, alakrama no. Ala... Anakrama. Ana. Sí, Ana Frank, diario de Ana Frank. Nola esan somaliako, hori izan gero. Alakrim. Alakrama ez izan. Alakrana. Alakrana. Ez? Alakrana. Bai, erantzun zena da alakrana. Baina, 5 minuto eta 26 segundo, beraz ja denbora ja agortuta, eta etxon balillo. Bueno, motel, Senegale bai, berbeotarrak eta antxa baitu zituzten, eta alakrana azten itxasontzia. Ba, ade, Julio Berrena bueltaka bertzatu, osta. Oine baita, alakrama, eta kamaran esan dio, zure ez da lankidari. Alakrama, hostia, alakrama uste dala. Bueno, jefe. Bueno, oso ondo. Bueno, ondo jarraitu. Mentxe, minuto batzuk eta karri pasai ditugu, oso gustora, ondo. Eta, bueno, batzuetan irabazten da, beste batzuetan ez. 0 euro, hona faria, zure patrikateko horrendu bakostu orduan gaur faria. Ni prest nintzen ordaintzeko, baina... Oso ondo. Venga, tengo que ir a mentxe argazkia eta...